tirando de aquí. Gaur izetorri naiz, Baina, zer zabiz izuna? Zer nabia ez? Zer jantzi da hori? Gorbaka konferentzia zein behar du berba? Horregatik. Korbata eta trajia eta purtsu bat, elegante. Paul Rios, kuadraun alkandorak injuten da beti, eta inorrek ez dira zer esan. Ke ba, bera be, joan da korbata gazakabun. Da bai? Bai. Bueno, aldatzean ikua, gontxe natorri. Ia ba, izuna. Ongi etorri berandu egiren albistegira, bake konferentzia izan da Donostian Euskal Herriko gatazka armatuari konponbidea bilatzeko asmoarekin. Hiru ordu eskas iraunduen bileraren ondorio nagusia 5 puntuko adierazpen bat izan da. Hau da, 80ko hamarkadan geneukan gauza bera. Noski, horrela ulertzen da nola nahikoa izan duten bazkaloste bakar batekin. Alperrak! Donostiako bake konferentziaren arrakasta ikusita, beste gatazka zahar batzuk konpontzeko negoziazio mailak zabaldu dira perretxikoak bezala Euskal Herrian. Esate baterako, musea jokatzeko nola hobeto, 4 erregerekin edo 8 erregerekin. Txirri, mirri eta txiribiton edo takolo, txirpirit, bueno, ezker bertzaleko paiazoiek. Eta Mikel Marquezen azken diskoa edo tiro bat buruan. Eta orain, iragarkietarako tartea. Here I found love. Here I got my style. Hemen bakea lortzeko kofiri deitzen diogu. Here's the video we made about Amnesty's work to fight for human rights around the world. Eta amaitzeko, ezin aipatu gabe utzi Patxi López EAEko lehendakariak bake konferentziaz esandakoak. Que no siempre es fácil acudir y que en ocasiones la agenda, que a veces se cambia de un día para otro, no permite o hace casi imposible buscar los huecos para la clase y me imponga hacer piras. Eso sí, no se preocupe, que al día siguiente siempre llevo el justificante de mis padres. Asís Kurmenetaren marrazki honekin abiatu genuen pasaden astean lehiaketa berria. Oraindik garaiz zaudete zuen erantzuna bidali eta Iruñeko planetarimera izarrak ikustera joateko bi sarrera irabazteko. Zuen testuak betiko helbidera igorri. Beranduegi abildua argia.com. Animo eta eutxi erronkari. Atzo, egun historikoa bizi izan genuen Donostiako Aieteko Jauregian. Ikusmin handia zegoen, eta hori sumatzen zen. 200 kazetari baino gehiago geunden akreditatuta, eta gu iritsi ginenerako han jende mordoa zegoen jauregi atarian gonbidatuak noiz iritsiko zain. Anekdota txiki bat, 24 tripode zeuden jadanik jarrita, arratsaldean agerraldia egin behartzen tokian. Eta ez da gutxiagorako, azken batean oso gutxitan ikusi delako mundu mailako horrelako pertsonaiak hemen bilduta Euskal Herriko gatazkaz hitz egiteko. Nik esango nuke dena oso zorrotz eman zela, protokoloa ondo errespetatu zela eta alde horretatik etzela sorpresarik egon, dena nahiko lasaitasunez egin zela, agian arratsaldean bai nolabaiteko urduritasuna nabaritu zen arratsaldeko 5etan agerraldia egin behar zen unean. Ba bueno, hor ja mugimendu asko nabaritu zen. Azken batean, mundu mailako 6 liderrek egin beharreko deklarazioa ondo gorretako sekretu bat bai zen. Eta nolabaiteko ambiguetatea duen testua dirudien arren, nabari da deklarazio horrek atzean sukalde lan handia duela. Baina adierazpenaren edukitikarago, adierazpenak berak islatzen duena da garrantzitsua. Azken batean, gaur ez bada bihar, ziklo armatuaren garaia amaitze ardela adierazten bai du.
nik azpimarren zake iparaldeko eragileen presentzia importanta. Argi eta garbi dei egiten zaie bi estatueri eta frantzestatuari ere bai parte hartzen ere konponketan. Gerriko akordioan eskatzen den urroko pausua izango litzatekeela, zen eta prozesu hau alde bakarreko pausuekin hasi bada ere bukatu alde guztietako pausuarekin joan behar da. No son condiciones inasumibles para ningún gobierno, nadie está planteando contrapartidas. Si el gobierno español no aprovechara esta oportunidad, estaría dando muestras de una irresponsabilidad supina. During that engagement between ETA and the two governments would be related to political prisoners, exiles, question of decommissioning of arms, question of normalizing the security situation. So I would certainly hope that those are the issues that, that the parties discuss once, I should rather say, if ETA takes the step that we're hoping that they do. Testu ingurua da, ba bueno, azten da duela bi urte Ezkerra Abertzaleak erabakitzen duenetik alde bakarrez gainera, borroka armatua bere estrategiatik alboratzea eta bide horrekin amaitzea, eta orain iristen da hori une hori taularatzeko momentua, eta honek zelabait ematen diola babesa amaiera horri. Honek baita ere konferentziak permitituko du aurrera begira alderdi guztien arteko elkarrizketan sakontzea. Denok ikusi ditugu hor PSE, UGT, Comisiones Obreras, eta hori ez da txantxetakoa. Bagaudela trantzizio garai batean. Zapateroren gobernutik pasatuko gara Rajoyren gobernura. Eta horrek zer esan nahi du? Ba, seguruenik orain arte egin diren sukalde lan guztiak irudikatu ditzazkeguna konferentzia honen azpian, onaino iritsi direla, baina ez dakigula aurrera jarraitu ahal izango duten. Gogorarazteko, aizu, orain arte bide bat eginda hemen, ez zapustu bide hau aukera daukazu gatazka historiko bat konpontzeko momentu honetan, eta aprobetxatu ezazu. Eta dagoeneko presoen eremuan batez ere egin ditzazkela mugimendu txiki batzuk, baina oso esanguratsuak izan daitezkenak aurrera begira. Eta nik uste dut badaudela baikorrak izateko esperantzak. Zaila izango da hau, baina urrats interesgarriak ikusten da, ikusten dira, denok ikusten ditugu, eta, bueno, pentsatu behar dugu zerbaitetarako izango dela, eta dena ez dela zapustuko alderantziz izango dela baizik. Aizu nahi, eta aste honetan zer daukago astekarien? Azalean diozu? Bai. Ez, ez. Aurroko nahi duritzen izkitan, da ez da ezer pasa aste honetan, hola, importantea, ez? Ez da, aste honeko tristia izan da, ez? Azal aukatzeko ez aila. Bai, López egon da Nueva Yorken hor. Gontzaden, ez, bai. Postalen badu idari omen du. Baina, bestela. Ez du, deskafinatu da kofi hau, ez? Bai, oso kofi deskafinatu da. Peut-être basque sans savoir le basque. Ara, hori gustatzen duzu? Izan liteke eskualdun eskuara gabe? Bai, bizi da beti. Ez behar bada teorizatuz. Ez teorizatuz. Baina eta errealitatean bai. Erez, nola esplikatzen dinozuzuk. Zendako dugun kezka handia eskuara plazaratu. Ez da horreikoa, eh? Badurtia behiru. Konturatu ikit. Ikastoran ibiliak, ikasia eskora, bere jakinki eskora, eta berak erderaz. Ez da hori, horaiko gaitza, irauten duen gaitza da, espaldikoa eta irauten duena. Fedia baino hobeki salbatuko eskora, horreinik, horreinik ere. Horaiko, eta egun latzautan, nik ikusten dut fedia. Irrisku honbitan, eskuara kasik salbatzen hasia bezala.
Ja, bero, ez dut, eniz fidedon misala, mintzo hori eginez, ez fidedon misala espeitu dulotu behar, eh? Hore, binean, erretan dut realismoz, hori. Bask izenak badu itzala hundia. Nahi alez. Komerzialki eta populartasunez eta erritartasunez eta badu itzala hundia. Eta hori, hori iztak kentzen. Uste ukan dugu, galduko zela, eskura salutzen ari. Ongi etorriak, bizitza eta heriotzaren bidaia amaigabera. Aste honetako saioa Binabinak taldearen monstroa antzezlanarekin agurtuko dugu. Urki Muguruza zarauztarra gidoilari, zuzendari eta aktore nagusia duen lan honek gizakiaren beldur, ausardia, justizia, desioa, amorrua, inbidia eta handinaiak islatu nahi ditu. Euskaldunon historiaren pasarte ezagun batean oinarritua. 1868. urtean Orion harrapatutako azken balearen kontakizuna. Monstrua obra, nordea, balearen ikuspegitik jasoko dugu han gertatutakoa. Zinto dore nagoen, moiako rampla nagusian jarri eta. Zauriek ez dute nire gorputze itxusten, borroka arrastoak dira. Gizakiek irabazitako borroka baten arrastoak.